Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan bortziritara berara etorri ga, Oiana Maitakorrekin kontu batzuk iteko. Ia zer daukema kontatzeko. Goazen! Esaiozu euriari berriz ez gausteko, esan bakardadeari gaur ez etortzeko. Gaurko soinu eta doinu saioan berara etorri ga Oiana Amorosekin elkartzeko. Umetatik ibili izan da dantza eta musiken mundun, eta 2023an hasi zen bakarlari bezala abestik atera eta kontzertuko ematen. Hauen soka zara, taitotzen nauena, ametsak sortu zizkidana, galtzen dituena. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarez gero minez eragin didazun negarra, nire sua itzali da, etzara gaueko izar bakarra, etzara. Na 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 na. Esan sentitzen dudana ez dela egia, une baten sinisteko ez garen guztia. Na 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 na. Zuretzat ilargia lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Irrifarrez gero minez eragin didazun negarra, nire sua itzali da, etzara gaueko izar bakarra, etzara. Na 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 na. Noiz hasi zinen Oiana Maitakorri izenpen kontzertuko ematen edo musika egiten? Bueno, nire burua Oiana Maitakor bezala, jendina intzinin aurkeztu nun lehenbiziko aldia, Pizan loien izan duzen. 2023ko abenduak 23an, uste dut izan duzela. Eta hori zen, egia da hori bino lehenago ja, izen artistiko hori ja pentsatu anula, barneratu anula ja neregan, bino bai, hori izan duzen izautzera emateko momentua. Eta ze helburuekin hasi zinen musika egiten? Ze asmokin? Musika izan du da zerbait beti egondu dena nerekin lotua, nik beti izan dut lotura bat musikakin. Txikitatik, bueno, pues, hori musika eskolan egondu naiz, gero abesbatza batin, gero teatro musikal ikastera joan nintzen, naiz eta ez nituen ikasketa hori bukatu. Bino, erran nahi dut, beti izan duela neria abestia, eta baitere izan duela neria idaztia. Orduan ez dut inongo helburu konkretukin egin, bertzerikan gabe, nik betidanik egin nahi izan dudan zerbait da. Pendiente zineuken ez, ateratzea zerbait, azkenean hainbeste denbora zure etxen lantzen eta zure buru rekonozitzen, ez, musikalki azkenen? Bai. Osa, nik uste beti ailetzen dela punto bat erraten duzuna. Uain arte, betitik nahi izan dut hau, eta uain inen dut, eta hemendik aintzinera, jazta.
behin ate dut kanta bat, pues segitu behar dut atetzen. Do behin indut kontzertuat, ja, pues ja, segitu behar dut, ez? Da, egiten duzun Txip aldaketa bat. txip aldaketa bat, eta hori. Eta izena nondik dator, Oiana Maitakor izena? A ber, bueno, Oiana ni naiz. Maitakor, egia da nire abizena euskaraz dela, alde batetik. Nire abizena, bueno, berez katalanez da, amoros, Maitakor, erra nahi du. Eta hortaz gain ere, pues, erran dezakegu, bueno, nik hitz hori hemen badut tatuatua, egia erran hau hemen dut, nire izen artistikoa zein zen jakin bino lehenago, ez? Bino, bueno, bertzerikan gabe bururi bueltak ematen eta Oiana Maitakor egun batin erranun bai, nik uste hau dela izena. Eta konbentziko zituen, ez? Azkenen izenak pili behar izan jazke, baina, bueno, sentitzea identifikatu ez du izenak. Bai, azkenko sentitu nintzen identifikatua. Egia da, igual inguruko paren batek errantzitela, eske ez da agitz, nik zer dakit, nola erraten da, pegadizua edo atentzioa deitzen alduna edo, bueno, atentzioa ez dakit bino hori. Igual erresa belarrirako, ez? Bino, nik sentitu non hori zela, eta listo. Eta Oiana Maitakorren kontzertu baten, zu bakarrik ateratzen za edo badaude musikari gehiago, nola izango litzeke zuzeneko bat? Bueno, egia da, Oiana Maitakorren izenpean hiru zuzenekotan egondu naiz. Eta karteleran nire kontzertua bakarra izan du da, eta bertze bi zuzenekotan egondu naiz gonbidatu bezala, ez? A ber, nire zuzenekoa itia eskaini ziatenin, nik egia erran ez nun burutan ere, oainik zuzenekuk iten hastia, ez dudalako repertoriorik kalean, oza, kaleratua. Bai baitut kantak grabatuk, bai baitut ideiak, beti ari naiz pentsatzen, idazten, nire sortzen, bino hori guainik ez zegoen materializatua. Orduan, nire kontzertua ematia eskaini ziaten momentun, pentsatu nun nola nun posible, hau aurrera eramatia, ze ez nun ez ezko erran nahi. Eta hori zen, lagun bat egin ziten DJ modun basik jarri zizkiten, bertze lagun pare bat etorri ziren dantzari modun, eta gonbidatu pare bat ere izan itun, eurekin kolaborazio bat justelkoz, eta euren kanta bat ere abestu izan zuten, orduan nik duten repertorio txiki hori, eta bertze guzi hori juntatuta, pues azkenin eman ala izanun kontzertu, bueno, pues nahiko kompleto bat. Oso kompleto bat. Alde hortatik. Eta repertorioa orduan abesti guztik zurek die? Bueno, adibidez Zubitako kontzertu hartan. Osa, nik Zubitako kontzertun, nik abestu nituen abesti guztiak direnerik. Eta repertorioa kontzerturako azkenen esan duzu abesti batzu baik ezola grabatuta eta sortuta. Bai. Eta kontzertu hartarako gelditu ziren abesti batzu kanpoan edo denak? Kontzertu hartarako ez nuen deus ateria. Deus ere. Osa, bueno, ateria duten lehenbizko kanta bakarra. Nos parati izena dula, oen dela urte pare bat ateri nula, oen dela urte pare bat bino bastante lehenago ere grabatua nula. Gaur egun egiarren kanta hori, ez zaitezare hainbertze gustatzen niri, nik uste hori normala dela ez, azkenin beti gara evoluzionatzen eta, bueno, bino hori zen, nik uste inorketzekila ze espero izaten altzun, kontzertu hortatik, ze ez, osea, normala da, ez? Ez baldin bat egon deus kaleratu eta ez baldin manun inoiz kontzerturik emana nire izenaren pean, pues normala da, espektatiba, bueno, pues igual ez dakit ze espektatiba zegoen, igual ez zegoen espektatibarik direktamente, ez dakit. Bai, sorpresa izan zen mintzat. Ja. Azkenen, ze dekarriko ez, neskatonek. Eta entsaiatzeko adibidez, nola antolatu zineten kontzertu hori emateko edo beste kontzertu batzuk prestatzeko? Pues bai, kontzertu hori emateko, ensaiatzeko, bueno, nahiko erokeria izan zen, niretzat batez ere, zenik, bueno,
nerekin kontzertotan parte hartzera animatu ziren pues, lagun guzti hauekin bat banaka egondu nintzen ni gelditzen. Eta gero, pues hori, denak elkartu ahal izan du ginen egun batin, bino ja azken egunin. Ensaitzeko, pues bueno, nik badut musika ekipo txiki bat, pues, badut altaboz bat, mikroa, kablik, bueno, mesa de mezklas txiki bat ez dakitze. Orduan horrekin ensaitzen nire itxin, gero dantza ensaitzen egon ginen kalean, hola, ahal izan genuen bezala. Ze hona, kalen ensaiatzea Bai. oso ona da. Eta kontzertun zehar konturatu zinen edo irutzen zaizu abesti batzuk funtzionatzen duela beste baino gehiago edo entzulek gehiago hartzen dituela, ez dakit hizkuntzangatik, erritmoangatiken, kaineroak dielako edo lasaiagoak dielako, bado abesti mota bat gehiago disfrutatzen duena entzulek? Bueno, a ber, nik kontzertun egiarran, pues hori, Bai, espetzen dugu. jatingo dio pixu bat igual. Ertatzen zait dana maiz, baina lasai ziur naiz, altxatuko naiz garaiz. Gaur nahiko nuke eta ezin, egin beharrekoa ez dut egin, indarrak zaizkit desegin, ez dut egoera atsegin. Gaur nahiko nuke eta ezin, egin beharrekoa ez dut egin, indarrak zaizkit desegin. Sentituaren ilun, izanik gau naiz egun, iris daitezkela urrun, haren pentsa dezagun. Eta zu etxiatea zoaz, heldu da unea, atera barneko mea, ta zizazu legeak. Zuekin beti izan dut amestu, ameslariak nahi duenik ez du, eta duen oro noizbait izan da ameslari. Zuekin beti izan dut amestu, ameslariak nahi duenik ez du, eta duen oro noizbait izan da ameslari. Iragana nahiko nuke ahaztu, ezerk ez dizkit gauzak erraztu, ezabatu eta marrazu nahi nituzke mila kantu. Iragana nahiko nuke ahaztu, ezerk ez dizkit gauzak erraztu, ezabatu eta marrazu nahi nituzke mila kantu. Nire zorrak ez ditut ordaindu, nahiko nuke baina ez dauka dirurik, jadanik ezin dut arnastu. Polizia begira daukadala dirudi, nire zorrak ez ditut ordaindu, nahiko nuke baina ez dauka dirurik, jadanik ezin dut arnastu. Polizia begira daukadala dirudi, zerura begira nau, ez dago izarrik, egunak argituko eta ni oraindik itzali, zure ahotsa entzuten dut egunero irratiz, baina egunak pasata ez dut zure besorik. Zuekin beti izan dut amestu, ameslariak nahi duenik ez du, eta duen oro noizbait izan da ameslari. Zuekin beti izan dut amestu, ameslariak nahi duenik ez du, eta duen oro noizbait izan da ameslari. Ea entzulek abestin bat edo bestea nahiago don, ez dakit, erritmoangatiken edo hizkuntzangatik edo?
Nik egiarran, bueno, eman nun kontzertu hontan, abestu nuna batez ere izan zen, bueno, rap pare bat, trap pare bat, bino ez dakit preferientziarik egondu zen alde batekiko do bertzekiko. Azken finean nik uste jendiri gehien gustatu zitzaiona izan duzela sortu genuen energia hor bertan. Ez, ate ginela kriston energiakin eta errate, mira, hemen gaude, ez dakit ez dare jendik asko sakondu ahal izan duzun letran edo kanta hauek duten zeran oinarrian edo erran nahin edo egia da, pues, ez dare soinuare igualetzela munduko bena edo hori ez bai, ez nuke jakinen erraten. Bai, gaina tokia zen rock inguratutako, ez, festibala zen rockan oinarritzen den festibala nolabait, eta derrepente zuek nik gogoratzen dutena behintzat da kriston jarrera, ez, denak dantzan, abesten, eta nolabait lotxagabe, ez, tipo deskaro guztikin bezala. Eta hori nagarik izan da, disfrutatu zen pile bat, nik disfrutatu nuen pile bat deskaroa. Nik uste hori dela batez ere transmititu ahal izan genuna. Jarrera. Erranez, bira, hemen gaude, ontara etorri gara, eta listo. Ezakut duz gordetzeko, hauxe da. Bai. Eta esango zure Oiana Maitakorren ikuskizun horren ezberdintasun bat edo zerek destakatu dezaken beste gainontzeko talentan, hau da, ezberdintasun bat Oiana Maitakorrek daukena? Jakingo zinuk esaten? A ber, nik uste, oainik nire rekorridua hasi berri da, ez dakit ez dara oainik hasi ote den. Osa, hasi da, bino oaintxe bertan, eta oainik falta zait pil bat. Orduan ez dakit erraten momentuz zeik destakatzen aldun, do ezin duen destakatu. Bino, bai, nik uste dela... Jarrera eta energia, ez? Bai, hori, batez ere... Honi rekordoi dauketelako pizanloiekoa bintzat, jarrera eta energia dena. Bai, nik uste baietz. Dena gainetik. Eta zerek motibatzen du Oiana Maitakor? Abestik ateratzea, orain dela gutxi atera dozu beste abesti bat, ezta? Bai. Motivazioa zerek sortzen dio Oianari? Motivazioa, bueno, nik uste beti azken finin idazten dela zure barrenin duzun behar batetik edo atera nahi duzun zerbaiten gandik. Ez? Orduan, zek motibatzen nauen abestik atetzera, pues, egiarran gustatuko litzaidake egunen bati imposible baldin bada, zerbaitetaz bizi behar dugu denak, ontaz bizi ahal izatea, badakit guainik hortako rekorrido bastante dudala eta lan bastante dudala egiteko. Bino, hori nik uste gehien motibatzen nauena dela, pues, gustatzen zaidan zerbait dela, barrentik atetzen zaidan zerbait dela, niretzat ez dela forzatua, eta bertzerikan gabe hil nahi dudana dela. Eta izan da nolabaiteko amets txiki bat betetzea kontzertu hori ematea, edo bueno, ja zure Oiana Maitakorri zenen abestik jotzea, eta bueno, bide hau irikitzea. Sentitzen duzu tipo eman beharra nun momentu baten pauso hau. Bai. Bueno, a ber, egia da niretzako kontzertu hori izan zela importantea. Azken finin lehenbizikoa da. Naiz eta, bueno, pues, txikia izan, leku ez kriston leku batin ez dakitze. Egia da, bazegon jendia, bazegon girua, bazegon, eta, bueno, guk aitzongi pasatu genuen. Amets bat beteko dozona, edo bete nahiko zinukena Oiana Maitakorrekin ez dakit, Madrilgo ez dakit ze salatan jo, edo rekorritu, ez dakit, mundu errekorritu pixko bat igual, edo? Ez nuke erranen hainen amets konkretu bat dudanik. Erranen nuke nire ametsa betitik izan du dela, ontaz bizi ahal izatea eta bertzerikan gabe, pues, bueno, bai, eszenariotan egotia eta leku betetzia, pues, claramente amets bat izan litzake. Eta ja bukatzen, galdetu behar nizun, eta hemendik aurrea, badozo erronkarik, badozo asmorik, ez da egite abesti gehiago ateratzeko asmoa daukezon, oin aurreko astegunen atera zinun abesti bat? Bai.
Bueno, nik uste mendik aintzinerako nire erronkarik nabarmenena konstantzia dela. Konstantzia, azken finen nik uste konstantzia bat baldin badago, zerbait, bai doai, lortuko duzula. Ez? Eta hori da, baditut abestiak sortuak, atetzeko, bino segitu behar dut sortzen, eta segitu. Hori da nire helburua. Ba oso songi, eta azkeneko mensaje bat eman nahiko zinukena ikusleri zerbait? Bali badago, Pues bai, hori, pues gelditzeko etorri garela, gelditzeko intentziukin, behin hasita pues segitzeko intentziukin, eta hori zen, ikusiko dugu etorkizunak ze ekartzen digun. Oso ongi, Oiana, eskerrik asko. Listo. Listo. ¿Qué mejor que nosotras para hablar de nosotras, no? Tracatán, tracatán, dale pam, pam, pam. Tracatán, dale pam, pam, pam. Tracatán, dale pam, pam, pam. He venido a romper y he venido a jugar. Tracatán, dale pam, pam, pam. Tracatán, dale pam, pam, pam. Hoy no quiero beber, hoy no quiero fumar. He venido a romper y he venido a jugar. Dale, molo, hermana. Dale, sé que tienes ganas. Dale, que tú puedes, mamá. No me jodas, no me da la gana. ¿Dónde están mis amigas? ¿Dónde están todas las pibas? Hoy bailemos unidas, no hacen falta ni birras. ¿Dónde están mis amigas? ¿Dónde están todas las pibas? Hoy bailemos unidas, no hacen falta ni birras. Soy yo quien habla de mí, yo no bailo pa' ti. Solo yo por encima de mí. Tracatán, dale pam, pam, pam. Estoy un poco harta, quiero estar tranquila, no me des la lata. Todas estamos hartas, no queremos tus palabras baratas. Ay, no me des esta barra, yo soy buena vibra y tú no me haces falta. Corta tu rollo y el bla bla. Estoy medio en bolas no significa que baile para ti. Tracatán, dale pam, pam, pam. Tracatán, dale pam, pam, pam. Tracatán, dale pam, pam, pam. He venido a romper y he venido a jugar. Tracatán, dale pam, pam, pam. Tracatán, dale pam, pam, pam. Hoy no quiero beber, hoy no quiero fumar. He venido a romper y he venido a jugar. Toda la semana trabajando para que llegue el fin de me pille bailando. Hoy cojo el mando. No hay drogas ni cerveza, hago lo que quiero y la conciencia no me pesa. De nada soy presa. El sistema nos tiene así, a todas nos quieren hundir. Quiero hablar y quiero salir, este mundo no es para mí. El sistema nos quiere así, trabajar y después morir. Pero que no tienes que decir, este mundo no es para ti. Traca, dale paca, paca, paca. Traca, dale paca, paca, paca. Traca, dale paca, paca, pa. Traca, dale paca, paca, pa. Traca, dale paca, paca, paca. Traca, dale paca, paca, paca. Traca, dale paca, paca, paca. Traca, dale paca, paca, pa. Aunque estuviera en bolas bailaría para ti. Dale, molo, hermana. Dale, vamos de jarana. Dale, que tú puedes, mamá. Las mujeres somos las que mandan. Dale, molo, hermana. Dale, vamos de jarana. Dale, que tú puedes, mamá. Las mujeres somos las que mandan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.